Kaixo guztioi, ongi etorriak gure 7. TV saiora. Beti bezala, albistez aparte, hainbat gauza interesgarri izanen ditugu. Adibidez, iritzi artikulua. Gauza bat ahazten zitzaidan. Eskerrak eman nahi dizkiot Iker Villanuevari, Daviden pintzo bat aurkitu duelako. Munduko albistari buruz hitz egitera dator Ruben. Kaixo Ruben. Kaixo, Ainhoa. Torkinez, kaixo. Gaur, Italian eta Frantzian gertatu den notizia bat kontatuko dizuet. Etorkinak esartzeko Frantziak Italiako trenak itxi edo bertan bera utzi ditu denbora tarte batean. Milaka pertsonak elkartu ziren Bentimiglian Italiako herri batean libre garraiatzeko eskubidea aldarrikatzeko. Erroma, Frantziak bertan bera utzi du bere tren lurraldea denbora tarte batean etorkinak esartzeko. Tuneseko etorkinak. Erromako Italiako tren estazio txiki batek emigranteen etorkinen sarrera gelditzeko itxi du tren estazioa. Egun bat geroago italiano iragarri zuten Torkin tunesidoek batzuk Erromako udalak emandako baimen egoiz denboraldi batean herri italianoa Ventimiglia Frantziarekin muga gurutzatu zuela. Longo gunean Ministerio de Asuntos Exteriores trenetan sartzen ikusi zituen eta orduan tren estaziokoei abisatu zituen. Hau izan da dena. Agur Ruben. Apirilaren 8an, ostirala, korrika jase ikastorara iritsi zen. Jokin horretaz hitz egitera dator. Kaixo Jokin. Kaixo Ainhoa, alaxe da. 17. korrika iritsi baino ordu batzuk lehenago jasoko ikasleak korrika txikia ospatu zuten Mendebalde auzoan barna. Handi naiz txiki denak ikusi genituen mia kanpoan eta izerditan. Lekukoa eskuz esku joan zen argitzerekin batera lehenengo DBH-koak, ondoren LH-koak eta azkenik haurreskuntzako umeak edo ikasleak. Ibilaldia amaitzean abesti batzuk jarri zituzten eta ikasle taldeak idatzitako mezuak irakurri zuten. Ere, 6. mailako ikasleak egin zituzten monstruak ere animatu ziren. Oio Makarra, Zezentxo eta Kalamarda. Azke, bukatu zenean, LH 6. mailakoak monstruak jaso zituzten. Eta 18. korrikan gehiago eta hobeki nahi dugu. Agur, Ainhoa, hau izan da dena. Eskerrik asko Jokin, agur. Lehengo egunean, Xabier Mendogoren elizegi bisita bat egin zigun, eta bisita horri buruz gehiago kontatuko digu Jon Lekuana. Kaixo Jon. Kaixo Ainhoa, alaxe da. Apirilak 8an Xabier Mendogoren elizegi Kastelare etorri zen, idazle famatu bat. Guk Julenek eta Amaiak Xabierri elkarrizketa bat egin zuten.
Xabier Mendiguren bere liburuak nola egiten zituen azaltzera etorri zen. Eta gu galdera batzuk egin genizkiogun. Lehen esan dudan bezala, Gurenek eta Amaiak bideo bat elkarrizketa bat egin zioten. Bueno, agur Ainhoa, hau izan da dena. Agur Jon. Paris, hiri izugarria da, eta hiri izugarri honi buruz informazio gehiago emango digu Ikerrek. Kaixo, Iker. Kaixo, Ainhoa, ziur zuk ere Pariseri zerbait dakizula, baina datu hauek oso garrantzitsuak dira. Paris, Frantziaren hiriburua da, eta herrialdearen iparraldean kokatuta dago, Sena, ibaiaren ertzean. Hiriak 2.153.000 biztanle ditu, baina bere metropolitar gunea 12.067.000koa da. Paris hiria 30.000 turista bizitatzen dute urtero, eta intereseko leku asko ditu. Adibidez, Eiffel Dorrea, Notre Dame Katedrala, Sacré-Cœur Basilika, Garaipen Arkua, Louvre eta Orsay museoak, eta Disneyland parkea. Parisek klima ozeaniko degradatua du. Hau da, udak nahiko hotzak izaten dira eta neguak leunak. Eta gainera euri asko egiten du, nahiko euri egiten du. Bueno, nire lana bukatu dut, Ainhoa. Orain, Maialenek egindako elkarrizketa batzuk ikusiko ditugu. Agur. Agur, Iker. Kaixo, Carlos. Kaixo, neskatu. Zer da Pariseri buruzko gehien gustatu zaizuna? Pues niri gehien gustatu zitzaidana zen monumentuak eta oso garbia zegoela, bai. Bueno, eske benetan esan behar dizut, egon nintzen Disneylanden, ez? Eta bakarrik eman nuen egun bat Parisen. Eta ikusi genituen monumentu famatuenak, Eiffel Dorrea, Louvrea, dela museo bat. Eta hori da gustukoena izan nuena. Beno, eskerrik asko, agur. Agur. Pues gustatu zitzaidan asko, bueno, duela asko egon nintzela Parisen, baina asko gustatu zitzaidan, pues Torre Eiffela eta los Campos Elíseos edo hori. Bai, asko gustatu zitzaidan. Eta zergatik? Ba, igual delako askotan, Torre Eiffela azkenean da Pariseko simboloa eta ezakit, pues gustatu zitzaidan, ezakit. Eskerrik asko, agur. Zergatik, agur. Eta orain, iritzi artikuluan, ikastolako agendei buruz hitz egingo digu Edurnek. Kaixo, Edurne. Kaixo, Ainhoa. Bai, esan duzun bezala iritzi artikuluan ikastolako agendei buruz hitz egingo dizuet. Beno, dakizuenez, jaso ikastolan lehenengo ikasturtean agenda batzuk banatu zituzten, eta ez genekien ezer agenda haietaz. Berrigorrezkoa zen erostea eta 12 euro balio zuten. Nire ikuspuntutik ez ziren oso kalitate honekoak. Aniak apurtzen ziren eta horriak ateratzen ziren. Urte honetan kalitatean asko hobetu dute, baina nire iritziz ez gintuzkete erostera behartuko. Patiratera gara jendearen iritzia jakiteko. Kaixo, Irati. Zer iritzen zaizkizu ikastolako agendak? Nahiko ongi daude. Ongi. Pues niri ez zaizkit iruditzen, zagatik ez ditut erabiltzen, así que, bueno, ongi. Oso politak eta... hor jartzen dela gauza asko. Bueno, eske apurtzen dira oso erraz. Ongi iruditzen zaizue derrigorrezkoa izatea erostea? Ez. Zergatik? Ba, norbaitek ez nahi din badu erosi ezin diote behartu. Bai hori. Bueno, nire gatik ez, egatik ni ez dut inoiz erabiltzen, ordaindu behar ditut 12 euro ezerren gatik. Ez. Niri bai. Netzaita bortu zaizue zerbait agendetatik? Bai. Bai. Zer?
Anillak. Bai, hori, anillak eta tapak. Tapa ere. Inoiz ez. Apurtzen? Bai, apurtu. Bueno, bai, lehen bigarren mailan nengoenean. Hirugarren mailan nengoeneanko. Bueno, hau izan da dena, Edurne, agur? Beno, agur Irati. Hau izan da dena gorko zainoa. Kirolez eta arte jarduerei buruz hitz egingo digu Jon Marcosek. Kaixo, Jon. Kaixo, Inoa. Orain bitxikeria kontatuko dizkizuet. Jaso ikastolako neskek Atarrabiakoei 0 eta 7 irabazi zieten. Iruñakekoek San Juan taldekoei azken 10 minutuetan 3 gol sartu zizkieten eta 3 eta 2 irabazi zuten. San Zerninek C. Eliasteres Funesen aurka 20 eta 6 irabazi zuten. Eta asteko kirolaria Asier Lekuona da. Asier Lekuona irudo egiten du. Maiurtasun berarekin dago. Kaixo, Maia. Kaixo, Asier. Kaixo. Kaixo, Jon. Bai, ikusentzuleok, hemen gaude Asier Lekuonarekin. Dakigunez, judo egiten duzu. Zergatik aukeratu zenuen kirol hori? Gustatzen zitzaidalako. Klaseak ematen dituzula dakigu. Non ematen dituzu? Lagunakin. Zenbat orduz entrenatzen duzu astero? 2 ordu. Kompetiziorik egiten dituzu, non? Bai, bat Mendillorrin egingo dut. Zegirtza aukeratu duzu Mendillorriko kompetizio hortarako? Morote eta Utsigari. Zenbat kompetizio irabazi duzu? Bat, potolo baten kontra. Bueno, agur, Asier. Agur. Jon, hitza pasatzen dizut. Eskerrik asko, Maia. Tasteko artista Edurne Goikoetxea da. Edurne Goikoetxeak margoketa egiten du. Maiortasunek elkarrezketa bat egin dio. Ikus dezagun. Kaixo, Edurne. Kaixo. Zergatik aukeratu zenuen margoketa? Zergatik, asko gustatzen zait margotzea. Margoketa akademaren batean ikasten duzu? Bai, barreinainen. Ze margoketa mota landu dituzu? Adibidez manga eta beste batzuk. Ze margoketa mota duzu gustokoen? Gustatzen zaite asko manga horregatik. Eta oraintxe zer ari zara egiten margoketan? Ari naiz egiten etxe baten eta paisai baten kuadroa. Agur, Edurne. Agur. Beno, hau da dena aste honetan. Agur, Jon. Ez baldin badakizue, zein pelikula ikusi, orain Lorenzok pelikula bat gomendatuko digu. Amaia Garzia etorri barko zen, baina gaixorik dago eta Lorenzo ordezkatzen ari da. Kaixo, Lorenzo. Kaixo, Ainoa. Ainoak esan duen bezala, Amaia Garzia gaixorik dago eta nik ordezkatuko dut. Lehenengo, pelikula bat gomendatuko dizuet. Avatar deitzen da. James Cameron da pelikula horren zuzendaria. Jake, paraplegikoa den gizona, Pandora izeneko planeta batera bidali dute. Txotxongilo eixo biologiko bati konektatua. Nabi izeneko arraza batean infiltratzeko. Arraza hau oso berezia da, oianeko izakiekin hitz egin dezaketelako. Honen misioa infiltratu eta mineralen atarmategia non dagoen deskubritzea da. Misio hau norabidez aldatu egingo da jakek bat ezagutzean. Idoiaren iritzi pertsonala. Pelikula hau asko gustatu zaio. Originala eta aldi berean interesgarria delako. Baina kontuan izan da pelikularen zati batzuetan pena pixka bat ematen duela. Avatar pelikulari buruzko informazioa orrialde honetatik ateratukoa da. www.abandomobies.net. Anima zaitezte ikustera. Agur, Lorenzo. Lehiaketan, Leire, aste honetako galderak eta lehengo asteko erantzunak esango dizkigu. Kaixo, Leire. Kaixo, Ina.
Ainoak esan duen bezala, lehiaketa atalarekin nator. Beno, hasi baino lehenago, lehengo asteko galderen erantzunak esango dizkizuet. Lehenengo zikloko erantzuna, bizikleta. Bigarren zikloko erantzuna, ipurtargia. Eta hirugarren zikloko erantzuna, B letra. Orain, aste honetako galderak esango dizkizuet. Lehenengo zikloko galdera, hitzak naukate, soinerik ez, letra bat naiz, zein naiz. Bigarren zikloko erantzuna, galdera, zer dela eta zer dela aurrean punta bi eta atzean zulo bi eta eskulanak egiteko material hori. Eta hirugarren zikloko galdera, inoiz ikusten ez, inola harrapatzerik ez, eta beragabe ezin bizi. Gogoratu pertsona bakoitzak boto bakarrak bota alduela. Beno, Ainhoa, hau izan da guztia gaurkoz. Agur! Agur, Leire. Orain, zuen euskara maila igotzeko bideo bat. Atzo nire itarekin mendi gailurren arte ilegatu nintzen. Bai, eta asko nekatu zineten? Bai. Ibaik, lehenengo aldian gaizki izan du, horrela esan behar da, entzun. Atzo nire itarekin mendi gailurrera ilegatu nintzen. Bai, eta asko nekatu zineten? Bai. Oraingoan, Ibaik, ongi esan du, gailurreraino esan du. Bukatzeko, hemen duzue Xabier Mendiguren Elizegiri egindako elkarrizketa. Agur eta hurrengo TV saiora arte.